San Simon eta San Juda, joan zen uda, eta negua heldu da. Ez balet orobe, bizigera pobre, inguru latzo honetan, ez gara inonak benetan. Ez dugu zaldirik, ez gara zaldunak, ez dugu abererik, ez gara aberatsak. Euskara guk dugu, gu gera euskaldunak. Euskara guk dugu, gu gera euskaldunak. ¡Aupa zu, Makin! ¡Buah, ze polita! Begira, Katxali, begira. Zer? Begira zer daukadan hemen. ¡Buah! Zu betzela, begira. Zu betzela, Begira. Gozen naiz. Aizu! Zer? Badaukat zerbait zuretzat, Katxali. Bai, mesedez! Begira. Ez mugitu. Txopo! Buah! Pirata bat zara izu! Hai ba! Makin, zeinen divertigarria den mozorrotzea, Noski! Badakizu urriaren 28an izaten dela San Simon eta San Juda? Kristauek jarri zioten izen hori, Katxali. Baina uztaren inguruko ospakizun bat da. Kantuak udaren bukaera eta neguaren etorreraren berri ematen digu. Ara, bai bitxia. Beti neri erraten didazu, baina zuk ere zenbat dakizu, Makin. Eskerrik asko. Eta gaur, urriaren 31an, zer ospatzen da? Zertarako etorri gara Xabeira mozorroske? Gaur, Katxalin? Gau beltza ospatuko dugu. Gau beltza? Bai. Europan oso famatua da, eta Irlandan adibidez garrantzia handia du, eta bertatik eta beste toki askotatik Ameriketara bidaiatu zuen, eta bertan Halloween izena jarri zioten. Baina hemen, gau beltza da. Orduan hemen, gau beltza dugu? Bai. Eta zergatik ospatzen da? Bueno, heriotzaren inguruko ospakizun bat da. Adibidez, Nafarroan azaroaren batean herri askotan ospatzen den ospakizuna, adibidez, Etxauribarren, haur guztiak atez-ate joten dira eskerrondak eginez, baina mozorratu gabe. Nik uste nuen kalabaza jartzen zirela Domu Santu egunean. Hori ere bai. Hori Euskal Herriko herri askotan egiten zen, baina ez zen ospakizun moduan baizik eta zirikatzeko. Kalabaza lapurtu, barrukoa ustu, eta alde batean txalabanarekin aurpegi beldurgarri bat zulatzen zioten, eta gero kandelatxoa jartzen zioten barruan argia egiteko eta eskin batean uzten zuten. Bai, hori Domu Santu harimen gaua edo santu guztien egunean. Orduan, hori ez da Ameriketatik ekarritako zerbait. Hemen beti egin izan dugu. Bai, alaxe da. Eta katu beltzak? Katu beltzak zer? Bai, horrelakoak, Makin. Ze sustoa! Ai, Makin, zu baizuka kontzia, beldurti hutsa zara. Aski zenuen zapi erratea, katuei zapi erran behar zaie usatzeko. Katu beltzek zorte txarrak hartzen dute, Katxalin, hori ez dakizu. Bai, horrek ere badu berea. Tokien hitzetan, sorginak katu beltz bihurtzen zirela kontatzen dute. Sorginak. Sorrekin! Bai, sorginak, ez beldurra. Gure herrietan sorginen kontu pila bat daude, ez bakarrik zugarra murdin. Nik aditu dut,
garai batean benetan existitzen zirela eta eraso egin zietela. Pentsa, izena duenak izana du. Izena duenak zer? Gauzek zerbaitegatik dute izena. Akaso existitu ziren? Gustora entzungo nuke, haien historiotxo bat, bakizu kuriositatea kentzeko. Bai? Ba nik lesakan historio hau aritu nuen. Gau batean, mutil bati katu agertu zitzaion. Eta garai hartan denek makila ibiltzen zutenez mutikoak hau erran zion. Honezkoa baiaiz, mintza adi. Gaiztozkoa baiaiz, onda adi. Eta katua jo zuen. Pak! Miau! Katuak berriz jotzeko eskatu zion, baina mutikoak ez zion kasurik egin. Bazekielako agertu zen hori. Sorgina katu forman izan ez gero, 2 aldiz jota berriz ongi jarriko zela. Eta sorginei behin edo 3 jo behar zaie, ez 2. Eta badakizu makin zer gertatu zen mutiko hori bere etxera iristean? Bere izeba Mari Grasik izugarrizko kolpea zuela buruan. Nonbait bere izeba sorgina izan zen, katu itxurarekin agertu zitzaiona. Ze sustoa, Kaitali. Neri, zera erakutsi didate, sorginez babesteko horrela egin behar dela eskuarekin. Bai? Bai, horrela. Gurutze bat bezala. Makin, zuek gau beltzean eskean joateko zer erraten duzue? Ziria ala saria? Ara! Ze polita! Iruñerrian eskean joateko hau erraten dute. Xanduli manduli kikiriki emango xokiak guri. Ze polita, Kaitali, ze polita. Nahi duzu, sorginen beste kontu bat entzun? Bai, kontatu! Ordoa. Emakumea, bere etxean zegoen eta denak lotara joan ziren. Bera sutondoan zegoen tximini aurrean, eta bapatean sorgina agertu zitzaion tximiniatik bera. Maria, esan zion, karrangantx. Bakizu zer den gantx? Koipea edo urina, lehen sukaldean ibiltzeko erabiltzen zen, baina sorginek gorputzean igurtzi. Eta egan egiteko erabiltzen zuten. Bai. Karrangantx, Maria. Mariak beste erremediorik ez zeukan eta koipe pixka bat eman zion. Orduan sorginak hartu eta ies egin zuen. Eta gauero berdin. Emakumea ja nazkatuta zegoen eta hurrengo gunean esan zion senarrari. Ai ama, ez dakit zarekin, sorgin jorekin. Gauero etortzen zait, neri zirikatzera. Senarrak esan zion, lasai, nik konponduko dut. Emakumez jantzi zen eta gau hartan bera jarri zen sutondoan tximiniaren ondoan. Aria egiten. Baina, bera ezen ainona. Aria egiten. Eta fin egin beharrean, korapiloz betea eta lodi atera zitzaion dena. Bapatean sorgina iritsi zen. Karrangantx! Baina. Atzo firin. Eta gaur pordoka. Ariagatik esaten zion. Gaur atzo firin eta gaur pordoka. Norra izi! Eta gizonak esan zion. Burua jaso gabe. Ni nor nere buru. Sorgina. Karrangantx, esan zion, karrangantx. Gizonak, koipea prest zeukan, baina bero. Eta hartu, eta txa! Sorginari gainetik bota zion, plasta! Sorgina, buaa! Iregitan, ziztu bizian, atera zen tximiniatik zerurantz. Eta garrasika, sorgin guztiak deitu zituen. Sorginak, etorritakoan, esan zioten. Baina zer gertatu zaizu, nork egin dizu hau? Hau, nor nere buruk. Noski, bere izena ez ekitenez, ezin zioten, ezer egin. Ziona, Makin, Ni nor nere buru. Katxalin, Zer? ideia bat daukat. Mozorratuko gara, eta etxez etxe, joango gara, ziria ala saria eskatuz. Bai,
Bai. Eta xanduli manduli kikriki emango xokiak guri. Hori da. Eta mozorratzen garen bitartean, baka-biga abestuko dugu. Ados! Guazen ba. Eman tonua? Baga-biga iga, tori, laga-boga-sega, zaizoi bele, begira, armatiro-pun, begira, katxali, baga-biga, xirristi, mirristi, errenaplak, olio zopa, kikili xalda urruk, edan edo klik, ikimili-kili-klik. Ale, agur, katxali. Agur. Matxin, non zaude? Matxin, itxaron! No de Navarroako Gobernua.